Bandera gorria ere, Itxasok epailak astindu du eta hasi da Orezko txanda zarautzen. Andra Maria Egunez San Miguel Igaren 12. jardunaldia hemen jokoan. Astillero, Castro eta Kaiku aurretik Orio segundu bat galduta hasierako txampa honetan. Orain Astillerok errentatxoa, Orio ere hor da parean. Lauak ziztu bizian, baliozkoa da irtera. Astillerok atzoko kuadrilla du, gaur ere lanerako, hori erabaki du Jon Salsamendik. Seriotasun handiz hartu dute guztiek Zarauzko lehia hau. Hor ditugu Astilleroko gizonak, Cristian Garma patroilanetan, Astillero eta Orio buruan, segundu batera, Kaiku eta Castro. Gogoratu, atzoko egunez, Oriok segundu bat eta 29 egunen atera zizkiola Castrori, segundu bat eta 61 egunen Astillerori, 10 segundu Kaikuri. Ea nola moldatzen den Kaiku, gaurko lehia honetan. Badugu gogoa hori ere ikusteko. Bai, hauek ere pixka bat fintzen junberko dute Itsasoko estropadak, beren helburua denak bezala, kontxa daukatenez, hemendikan 15 bat egunea, hori pixka bat zorroztu berrake gauzak, ez? Hemen dira Oriotarrak, Agustin Mujika, veteranoa sartu da Jon Mujikaren tokian aldaketa, bakarra egin du Josean Aizberro. Orio, Kaiku eta Astillero buruan, segundo batera Castro. Lau ontziak pare-parean Jaun Andreok, ikusgarria Orezko txanda zarautzen. Orio eta Astillero orain aurretik Kaiku segundo batera, Castro mirere izan da orain bakar batera. Hor dituzue lau ontziak gure katamaranetik hartuta. Itxasoaren baldintzak aldatu egin dira atzoko egunetik gaurkora, baina beti da Itxaso zabalean mugimendua, bueltan beti da bagatxoa hor, aprobetxatu alizateko. Hemen Castro. Joseba Fernandezen kuadrilla. Aldaketari gabe hemen ere Iker Jimeno patroilanetan, hankeko lanetan Jurgi Irureta Goiena eta Sergio Montenegro. Orio buruan, segundo batera Kaiku eta Astillero, 2 segundora Castro. Eta laugarren kaletik Kaiku. Jose Luis Kortak atzo, bi luzetan ongi aritu zirela, baina beste bietan ez zutela asmatu. Atzo aukera ederra galdu zutela, errenta handiagoa lortzeko. Gaur bi aldaketa egin ditu Jose Luis Kortak. Momentuz aipatzeko modukoak Mario Herranz eta Federico Steindel barruan. Kanpoan Luis Alvarez eta Oscar Gomez, galaktikoetako bat. Eta txapelketetan titularizatako bi gizon, Iker Pascual eta Leandro Salbaño, asteburu honetako bi estropadetan kanpoan utzi ditu Jose Luis Kortak. Talde lan hori sendotu nahian seguruenik aldaketa gutxiago egiteko. Orio buruan, segundo batera Astillero eta Kaiku, 3 segundora Castro. Momentuz txanda honetako ontzien denborak aurrez aritutakoak kontutan hartuta, makalagoak dira. GPS-ak ematen digu konparaketan baserri, 9. izango litzateke Orio, gero Astillero, Kaiku eta Castro, horrek esan nahi du itxasoan aldaketa badela. Bai, lehian txanda egia aztertzen, baina ikusi berda txanda bat egindako denbora eta goingoan, ez? Horrek GPS-ek aukero horiek ematen ditu, eta pixkate konparaketak eginez, hori, ez? Orain, naiz eta txanda hontan eta esan daiteke, bandera irabazteko, ikurrina irabazteko aukerak dituzten talde hon buru Orio izan, eta atzore denbora honena berak egintzun, baina San Pedro Tondarribi eta aurretik jokatu duten hori erezkiko, 9-10 segundo atzetik, orain ikusten dugu pantailan, ez? Oriok segundo bat Astillerori, parean dira biak, ongi Astillero, Kaiku ere txukun ari da, Castro 3-4 segundora, eta hurbiltzen ari dira balizetara. Orio eta Astillero parean. Abisu aurko redondori Aitor Carrillo. Hartu du aurrekoak arraun txikia. Oriok 4:49. Pentsalen Hondarribik 10 gutxiago erabili ditu eta San Pedro 11 gutxiago.
Astillero segundo batera maniobran, Kaiku 2 segundora, Castro 4 segundora. Hor dira Castroko gorriak, maniobra ostean, Orio nagusi 3 segundo Astillero eta Kaikuri, Castro 6 baserri. Bai, eta ikusi horre laugarren kaletik Kaikuk zertxo bat zabalago eman dula ziaboga, eta horre denbora pixka bat galdu dula, Oriok bere bigarren kale horretatik ziaboga polita eman du, lehenengotik Astillerok ere, eta horre lehia horretan mantentzen dira lau taldeak ere, ez? Eta maniobra ostean orain 3 segundoko abantailarekin ibili da Orio, baina Astillero ere gainean du, Kaiku 6 segundora, Castro 9. Hor dira Oriotarrak. Astillero sondo erantzuten ari da gaurko honetan. Kaiku urrutiago 4 segundora, Castro 9. Erne hemen Ikurriña irabazteko hautagaia zen Castro, atzoko 3 honenak Orio, Castro eta Astillero segundu terdian izan zirelako, eta Castro lehia horretatik kanpo da une honetan. Bai, 10 segundo atzetik Astillero hor dago, segundo terdira zeuden 3 Orio, Castro eta Astillero. Astillero mantendu egiten du lehian hor 5 segundo, baino ikusten dena zertxo bat atzeago hautagaioitako bat Castro 3. kaletikan, ez? Arazoak izaten ari da hor. Orio beto orain poparian, eta Erne, konparaketetan orain Orio 4. tokira etorri da. Maniobra garaian 9. zena, orain hobetzen ari da. Joan eta etorri egin behar dela, beti ezaten dugu erreferentzia hor hartu behar dela. Bai, batez bestekoa da denbora, eta dudarik gabe alde batea baldintzak txartzi hauak balin badira bagian hobeagoak beste luzean, ez? Eta hori gerta daiteke, Orio estropada polite egiten ari da, eta gehien bat hori da, ez? Txanda honen buru hartu eta horre mantentzea, eta oraingoz ari dira lortzen, ez? Orain GPS-ak aldaketa handiak izaten ditu, gehien bat barruko luze hauetan, hori, ez? Olatua txandakatuz hartzen ari direlako taldeak, ez? Erne Castro errekuperatzen ari da baserri, Ikusentzule, Castro 10 segundora ibili da, eta orain 6 da. Oriok Astillerori 4, Kaikuri 6, Castro orain 8 olaturen bat hartu dute Castroko gorriek, eta horregaitik hobekuntza hori estutu beharrean dira. Eta Kaiku nahiko txukun. Segundu dantza handiak izaten dira olako luzetan, ez? Baga txandan nork hartu aurrea joten da, bestea zuloan geratzen da, eta gero alderantzizkoa gertatzen da, eta horre abantaiak, ez? Pedro Mari Abando gurekin, Kaiku gordezkaria, egunon Pedro Mari, gauzak zail daude ligan, eta atzo astindu ona. Denboraldiko estropadarik onena ligan, 4. sailkatuta, bazoazte 8. Tokio horren bila zail dago, baina alegin egin beharra dago. Bai, hori ez da, atzo estropadik onena egin genuen liga hontan, eta 4. postua hor gaude hemen favoritoen arten. Eta hoize da gure lana, ez da, gaur nahiko ez da ematen du aixete aldela, eta lehenengo txandako eta bigarra txandako gure horri doazenak. Eta hortxe guziatu gara mentxe, ez da momentuz nahiko atxeatu gabiz. Bai, 2 segundotara, poparian oso ongi poparian, Kaiku buruan da, esan jozu hori. Aurrena zarete. Bai, erto, ikusten dago lantzai etziala gartzen ari dela. Hau beste Kaiku bada, aldaketa gutxiago, eta esan duguna, konturatu zarete, nuntzeundeten, eta hau beste Kaiku bada. Bai, egi da, ez da, bueno, ez dago txabarketaren ostean, erbindun, lehenengo sortzen arten aleginik egin behar dezela, ez da, eta hortxe gabiz, bueno, bagiu zail izango dela, San Pedro gaur kriston estropada egin dela, eta baita ondarri bere eta horri ez momentuz kontrario egonenak. Eskari asko Pedro Mari, nahiz eta atzo besteren bate kontrako esan, Pedro Mari argi esan du, 8. toki hori dutela, begiz jota orain. Ikusi denborak Hondarribi eta Kaikuren artean diferentzia, 8 segundo gehiago txanda honetan, Erne referentzia hor da, eta momentu zeroa doa txanda, begira olatuarekin orain Kaiku, olatuarekin, oso ongi baita ere Astillero, Orio 3. postuan maniobra hasieran, ea orain nola irtetzen diren. 9:42 Kaikurentza, segundo bat gehiago Astillerori, 2 segundora Orio. Hor dator la marinera orain, nahiko alanekin.
11 segunduko atzerapenarekin. Brankas orain esan daiteke irurakia ia parean direla. Kaikuk segundutxo bat astiller hori eta hori, eta gaurko aukerak ia dena galduta Castro baserri. Dagoeneko 10-11 segundo galduta, jokoan zeukaten ikurrina.